Okerkale irratia. Zientzien mundua ere ez dago modetatik salbu. Eta moda hauek izugarri baldintzatu dezakete ikerketek berek duten joera. Gaur, bihar izan dadin, modak zientzian. Modak zientzian, gaurko gaia, eta horretarako hemen dakau gurekin Eider Aldalur, kaixo Eider. Apa, kaixo maneiz. Zer moduz? Ondo. Bueno, esan beharra dago podcast hau grabatzeko ideia kalean okurritu zitzaigula. Gertatzen da, bizitzan batzuetan, kalera irten poteora eta konbertsazio interesgarri bat. Ez da oso ohikoa, baina kasu hau hala izan zen. Hobe gehiagotan gertatuko balitz ez da maneiz. Bai, horrela asteroko programa bat egiteko lain emango liguke. Eta bueno, gaia modak zientzian da, baina zer dira moda hauek edo nola ematen dira? Sektore diferentetan modan dauden bezala, zientzian ere bai. Modak daude erropan, modak daude telebistako serietan, eta moda daude edozein arlotan, zientzian ere hau gertatzen da. Gai batzuk, batean dirudite mundua aldatuko dutela, eta gero agian ala izan liteke edo ez. Eta normalean? Normalean edo ez. Normalean edo ez. Aurrerapenak iten dira, eta gai interesgarri batzuk sortatzen dira, baina askotan esaten da teknologia asko geukitze dutela piko bat, esplendorearen pikoa edo gailur bat, eta gero errealismo kolpe bat. Eta gero pixkat iten dira, oreka batera iritsi edo egonkortasun batera iristea. Egon beharko luketen lekura itzultzen dira. Hori da, hasieratik egon behar zuten lekura itzultzen dira. Bueno, beraz, ez dute arrenbesteko eragina izaten askotan, baina moda edo klimaks edo puntu goren horretan dauden horretan, ze eragin izaten dute moda hauek inbertsio eta garapeneko joeretan? Noski, azten baldin magea hitzeiten teknologia batez, mundua aldatuko duana bezala, edo izango dela mendeko asmakizuna, hau ikerketa eta garapeneko diru laguntza guztietara zabaltzen da. Eta baita ikerketa taldeek erabakitzen dituzten lerroetara, edo garrantzia ematen dioten lerroetara. Orduan, askotan gertatzen da, ikerketa proiektu asko, diru laguntzetara aurkezten diran proiektuak, edo ikerketa zentroek, edo unibertsitateek garatzen dituzten proiektu horietan, ematez aiela lehentasuna gai batzuei, klimaks honetan daudelako. Esaterako, ikerketa proiektu asko azken aldian, batez ere industrian, berdeak dira. Ekologia eta ingurumenarekin izan berda friendly. Ingurumena modan dago. Ingurumena modan dago. Eta orduan argi ikusten da eskatzen diren proiektu guztiak dutela ikutu berde bat. Eta hori gertatzen da beste teknologia askorekin gaur egun ia dago klimaks honetan. Ia da inteligentzia artifiziala, eta orduan denak izan behar du inteligentea, eta denak izan behar du digitala, eta batzuetan idazten dira propuestak edo proiektuak oso ondo gelditzen direnak papelean, baina realitatetik urrun daudenak. Gu oraindik gaude bizikletan ibiltzen ikasten, eta jada autoan ziztu bizian goazela idazten dugu propuestetan. Orduan hau. Beraz, gaur egun zuk bizikletaz hitz egin behar baduzu ere iak sartu behar dituzu. Iak eta ia berdeak badira are gehiago. Are hobeto. Eta horrek ekartzen du proiektuak nolabait sobredimentsionatzea.
Bai. Hau da, zenbateraino bete daitezke saltzen diren gauzak gaur. Batzuk bete daitezke eta beste batzuk ez. Eta gero noren interesa da hauek betetzea. Porque agian ikerketa talde horrek edo enpresa horrek nahi du bizikletan ibiltzen ikasi. Eta berak argi du nahi duela bizikletan ibiltzen ikasi. Baina proiektu hori onartzeko, ja, bizikletan ziztu bilazian zoazela esan behar duzu. Orduan esaten duzu hori ez da beteko. Eta hor, arazoak sortzen dira. Itxuraren mundua proiektuetaraino iritsi da. Bai. Ez dena dira giharrak eta sabel lauak, baina gero edukia gutxi. Bai, horlakoak gertatzen dira. Baina, bueno, bizikletan ibiltzen ikastea ere oso garrantzitsua da. Eta... Bai, baina ezin esan alizatea bizikletan ibiltzen ikasi nahi duzula. Bai. Zer eragin izan ditzake honek, ez? Zientzien garapenean proiektu errealista bat aurkezterako orduan adibidez. Nik nahiko nuke, hausnarketa bat egitea zientziaren munduan eta hori, proiektu errealistak planteatu eta proiektu errealistak onartzea. Zeren hemen arazoa da, zuk aurkezten dituzu diru laguntzetara eta proiektu errealistak ez dira onartzen. Eta proiektu ponposoak onartu egiten dira. Eta honek arazo bat du. Esaterako, honen simil bat egiteko, Nature aldizkariak argitaratu zuen ikerketa bat, 1974tik 2014ra, egin ziren paper zientifikoetan, artikulu zientifikoetan, nola igo zen hitz positiboen erabilera maila tituluetan. Esaterako hitz ponposak izan daitezke amazing, Nobel, nobedoso ez, eta holako hitzen erabilera nola igo zen, eta azkeneko urteetan izugarria da nola igo den hitz positiboien erabilera. Beraz, publikatzen dena da positiboa, horrek ekartzen duena da emaitza negatiboak ez dira publikatzen, nire iritziz errorea handi bada, ze beste norbaitek berriro probatuko du gauza hori zuri atera ez zaizuna. Baina nola zuk ez duzun publikatu, beste horrek ez daki hori zuri ez zitzaizula atera. Eta orduan berriro berak ez du publikatuko, eta behin eta berriz gauza berdina. Jende asko eroriko da bizikletan. Bai, hori da. Eta orduan azkenean, hitze positiboen erabilera asko igo da. Zer denak izan behar du berritzailea eta polita eta izugarria. Eta orduan, azkenean zientzian asko erabiltzen den hitz bada publish or perish. Hori da, derrigorrez bai edo bai, zure karreran aurrera egin nahi baduzu, publikatu egin behar da. Ez du inporta ze publikatzen duzu, baina publikatu egin behar da. Instagramen bezala. Hori da. Instagramen egin behar duzu post bat egunero bat, hau berdina da. Urtean 3 artikulu edo dena delakoa. Ze zure ikerketa ibilbidea horrek balintzatuko du guztiz. Puesto berri baterako hartu behar bat zaituzte, zema paper dituzu, hainbeste ditut kalitate honetakoak. Eta behin eta berriz horrela. Honek ekartzen du, gauza asko publikatzen direla, agian kalitate gorenekoak ez direnak, eta baita, adibidez, amaitu gabeko ikerketak, edo bidean dauden gauzak, bukaeran artikulu hobe bat egin zenezakeen, baina bidean egiten dituzu 3 erdi mailakoak. Eta orduan horre arazoak sortzen dira. Bueno, Real Amazing Nobel Studies eta horrelako ze gai egon dira modan azken urteetan? Bai, modak zientzian planteatu genuenean, erretzena iruditzen egun behar bada, adibideak ematea. Eta batzuk seguru aski entzunak izango dituzue, beste batzuk agian ez, zuen interesatatik edo sektoretik urrun geritzen direlako, baina ziur hauetako batzuk entzuna bintzat badituzuela. Nire ustez adierazgarrienetako bat izan zen 2010ko hamarkadaren hasieran, ez dakit esaten exactamente urtea, baina hortik grafenoa. Grafenoa, material berri bezala aurkeztu zen, egia esan, oso propietate interesgarriak ditu, esaten da 200 aldiz dela erresistenteagoa altzairua baino, eta 5 aldiz arinagoa aluminioa baino, eta adibidez eroankortasuna handia du, eta propietate oso interesgarria ditu. Emate zuen grafenoak aldatu behar zuela industria. Momentu hartan izan zen, material berri hau, irabiliko dugu denerako, izango da izugarria,
eta pasatu dira 10 urte, eta ez da ala izan. Azteko, grafenoa produzitzeak kostu handia duelako. Eta beraz, hor gelditu da. Modako zientziekin pasatzen den bezala, egin zuen bere gailurra eta hor gelditu zen. Eta zertarako erabiltzen da gaur egun? Bueno, grafenoa gaur egun erabiltzen da elektronikako aplikazioetarako, medikuntzako gauza konkretu batzuetarako, eta energiako aplikazioetarako, batez ere plaka fotovoltaikoetarako. Bueno, bere nitxoa topatu du beraz. Bai, ez dugu ipurdia grafenoarekin garbitzen. Hori da. Puntu horretan iritsi, baina zerbaitetarako izan da. Hori da. Ze adibide gehiago izan ditzakegu? Adibide gehiago bezala izan ditzakegu, nik sektore honetan lan egiten dudan ez hau ere ekarri dugu, impresion 3D edo fabrikazio gehigarria. Impresion 3D izan da segurenik jendeari gehiago. Impresionatzen du? Gehiago ezagutuko du edo gehiago etorko zaio burura. Impresion 3D da kapaz-kapa, material ezberdinetan, piezak egiteko teknologia mota ezberdinak. Oso ohikoak izan dira, sobremesako impresorak izaten direnak, impresora txiki batzuk, polimeroetan, piezak sortzen dituztenak. De andar por casa. Bai, hori da, de andar por casa. Modan egontzen hemen pistolak egitera iritsi zen jendea, nahiz eta erdiak tiro indakoan lertu zitezken zure eskuan. Bai. Hala zen. Ematen zuen momentu batean hau atera zenean, bakoitzak etxean impresora bat izango zuela, bere gauzatxoak ekoizteko. Ez da ala izan, badago jende asko, etxean duela impresora bat interesagatik. Zuk baduzu, alakorek? Nik ez dakat. Lanpostuan edo. Lanean dakat. Bastante handiagoa, baino lanean erabiltzen dut. Baino, azkenean ematen zuan, bakoitzako zuala bere piezak, imaginatu, frigorifikoko atea hauste zaizu, eta horko plastikozko pieza hori apurtu da, eta zugai izango zinela zure etxean pieza berri bat sortzeko, impresora hauei esker. Pasatu dira 10 urte, eta ez da ala izan ere ez da. Bai sartu da fabrikazio gehigarria sektore batzuetan, aeronautikan, espazioko sektorean eta pieza metalikoak burutzeko gehienetan. Polimeroetan ere eduki du bere erabilgarritasuna, automozioan, trenen sektorean eta baina, industria guztiz aldatu behar zuen teknologia bat, gaur egun oraindik ez da horretara iritsi. Behar bada iritsiko da, baina oraindik ez da ala izan. Ez dakigu, entxufe bat aldatzen, eta ikasiko dugu irudeko imprimagailu bat erabiltzen. Bai, horrela izaten da. Eta badaude plastikoa edo material metal eta desberdinez aparte zelulekin eta barrekin eraikitzen duten imprimagailuak ere? Bai, badaude. Imprimagailuak daude gaur egun, ia edozein materialetarako. Eraikuntzan ere erabiltzen dira hormigoirako eta bar. Eta bai, adibidez nitxo handi bat izan da fabrikazio gehigarriarena edo impresion 3D-rena, medikuntza, badaudelako imprimagailuak sortituztena egitura konkretu batzuk, gero zelulen hazkuntza, direkzionatuak eta sortzeko. Polimero berezi batzuetan sortzen dira egiturak, scaffold egiten da, eta ero hor intentatzen dute zuntzen garapena egiten, adibidez implanteak edo izango bazian, gero zuntzak bere gainean hasi ahal izateko, zelulen garapena modu direkzionatuan burutzeko, hor ikerketa nahikoa egin da. Interesgarria. Bota iguzu beste moda bat. Beste moda bat. A ber, hurrengoa izango zen, fusioa. Fusioa asko hitz egiten da, eta era rekurrentean. 10 urtetik behin, 5 urtetik behin gehienetan ez. Egiten de aurrerapen bat, eta fusioa agertzen da berriro titularretan. Pasatzen dira 5 urte, eta berriz ere titularretan agertzen da fusioa lortuko balitz. Izugarria izango ziteken, baino ez dakigu lortuko den, edo ez oraindik gaur egun ez da... Beti 20 urte. Beti 20 urte ez da. Orain dela 20 urte, bendikan 20 urtera beste 20, beharra da. Karo, noski beti fusioa era kontrolatuan. Era ez kontrolatuan... Existitzen da. Bai, existitzen da. Eta, honetan sartu da inbertsio handiak, energiaren munduan ekarriko lukerako aldaketa oso handi bat eta aldaketa oso interesgarri bat, batez ere erregai fosilen erabilera gutxitzeko, baina gaur egun oraindik ez da lortu, dauzkagun teknologiekin era kontrolatuan burutzea. Hau moda bat da, baina
nik esango nuke, ojala noizbait lortuko balitz. Azkenengo aldia modan jarri zela, izan zen nolako zerbait, balantze energetiko positibo bat izatera iritsi zirela edo antzekoren bat, ez? Bai, ez dakite, bueno, nire esaditua, fusioan, ez dakit hau benetan konprobatuta dagoen edo izan zen nolako amaino txiki bat, egia esan ez dakit. Baina bai, akordatzen nahi, zendala, urte bete edo, 2 urte edo? Asko ez. Asko ez, bai, horre lortu zutela, behintzat, ekstra txiki bat ateratzea. Bai, bidean gaude. 0,00 ez dakizen bat segundu mantendu zuten, ez? Horrela azten da, Manix, horrela azten da. Eta bada beste teknologia bat, hidrogenoarena, azken aldian booma edukitzen ari dena. Bota iguzu, zer da hidrogenoaren hau? Bai, azkeneko 5 urteetan edola, hidrogenoak eukidu nahiko garrantzi, ere bai sortu dituzte funtsu batzuk edo diru laguntza batzuk konkretuki hidrogenoaren proiektuetarako eta interes handia dago hidrogenoaren inguruan. Hidrogenoa da erregai bat ez daukana emisiorik, erregai fosilen aldean ez luke gaz kutsakorrik isuriko atmosferara. Ura, isurtzen bai, ura, vaporea, oraingoz kutsakorra ez den gaz bat. Eta mugikortasun jasangarria eta deskarbonizazioaren bidean interes handia sortu du. Halare, beti izaten da hidrogeno berdea. Hemen daukago berriz, Noski. Berdea. Noski, hidrogenoa sortzeko, uretik egin behar da elektrolisi bat, osea, urak dituen atomoak egin behar dira banatu, eta hortik lortzen da hidrogenoa. Honetarako energia behar da, eta energiari berdea izaten dela esaten da, datorrena energia berriztagarrietatik. Izan ere, hidrogenoak kolore abaniko oso bat dauka. Bai, zukin energia hori hidrogenoa sortzeko erabiltzezuna petroliotik baldin badator, honek guztiak bere zentzua galtzen duela esango dugu. Enaiz akordatzen zeizen duten, baina marroia edo lako izena dituzte edo. Nuklearrak arrosa, bueno, iturrian arabera hidrogenoak kolore bat dauka. Guri modan dagoen hau berdea. Bai, orain dena da berdea. Eta interesgarria da, erregai fosilen alternatiba gisa, eta esan bezala berriztagarrietatik ateratakoa, baina oraindik adibidez kotxeak hidrogenoz mugitutako kotxeak oso gutxi daude, nik ez dut ezagutzen inor hidrogenoz mugitutako kotxe bat duena, badaude merkatuan, baina oraindik ez izango dugu ez direla asko sartu, kotxe elektrikoak gero eta gehiago ikusten dira, baina hidrogenoak oraingoz autogintzan behintzat ez du izan zezakeen oihartzuna. Azkenean, hidrogenoa vektore energetiko bat baldin badauda, ez da iturri bat bere horretan, hidrolisi bidez sortu behar da, eta oso efizientea ez baldin bada, batutan zalantzara egiten du, benetan horrenbesteko erabilera izango duen. Apostua da, esaten da beti izango dela, komplementagarria beste energia iturri batzuekin, energia berriztagarriekin eta abar. Hala ere, ez dakit, beste 10 bat urte itxoran beharko da ikusteko, benetan honek bere nitxoa aurkitzen den. Bin bitartean joango dira agintariak negoziatzen hemendikara botako dugu hidrogeno hodi bat eta horrelako proiektuak. Bai, hori da. Bueno, konta iguzu beste modaren bat, azken aldian oso modan egon da baita ere hien asuntoan naizetan baten duen pixkat isilduago dagoela. Ez dakitola kalean behintzat ez da horren beste entzuten. Bai, nik uste dut azkeneko urtean modaren bat egon bada, izan da ia. Bueno, jende gehienak entzungo zuen ChatGPT eta antzeko aplikazioak, eta orain dena da. Inteligentzia artifiziala, machine learning, deep learning, eta... Zer dira kontu guzti horiek? Machine learning izango litzateke ia, baina makinei aplikatuta. Makinak izateak gai, seinales berdinak prozesatu, eta beti izaten da, gero beraiek ikasteko. Ikasi hori beti da, zuk datu konkretu batzuk sartzen dizkiozu, entrenatu egiten dituzu iako modeloak, edo machine learningeko modeloak, eta gero modelo hori gai da, datu berri bat sartu, eta eman behar duen erantzuna
erantzun bat emateko. Ikusi beti ere entrenatu duzun horren arabera. Eta egia esan, ChatGPT erabili duena jakingo du, abantze handi badela, aurrerapen handi badela, eta nire ustez behintzat nire lanerako erabilgarria. Beste batzuek ez dakite zer esango duten, eta izugarria da. Osea, ChatGPTek hartzen ditu eskuragarri dituen milioika testu, eta horietatikan, entrenatuta dago testu horiekin, eta ondoren zuk ematen diozun input bati erantzun bat ematen dio, esaterako. Berridatzi dazu testu hau, ez dakit zer esaten, eta egiten du. Sartzen dizkiozu 5 parrafo testu batenak, eta esaten diozu egidazu 3 lerroko laburpen bat, eta egiten du. Euskeraz ez daki oso ondo, inor probatu badu konturatuko. Horrelako asko dago administrazio publikoan ere. Inglesez eta erderaz badaki. Eta beraz, erabilgarria da, hainbat aspektutarako. Eta orain ia denean dago. Edozein proiektu ikerketakoa planteatzen dela, seguramente digitalizazio eta iako atal bat izango du. Eta, ikusiko dugu hau ere norarte iristen den segurenik, gelditzeko etorri da, Baina zenbat gelditzeko? Ez dakigu. Beraz, ia hauek patroi desberdinak identifikatzen ikasten duten inteligentziak izango dira. Baina, azken aldian erabiltzen den hauei, ia generatibo deitzen zaie. Zein da eman den salto hori? Ni berritzen dut, ez naiz aditua ia, baina oain arte esatezen azan, ia klasikoak zeudela. Eta ia klasikoek, ez dute lortu horremesteko arrakasta, edo ezin izan dute lortu horremesteko oi hartzuna. Orain beti hitz egiten da, lenguan kongresu batean izan nintzen, eta Microsoft txarla bat eman zuen, eta dena da ia generatiboak. Hauek bai izan dute arrakasta handia. Ia generatibo hauek entrenatzen dituzte sareak edo erderaz binta redes da, eta hor daude sareko parametroak, diatepo ponderantziak, zerri ematen dioten garrantzia eta zerri ez. Pixkat dira hauek kaja biltzak bezala. Zuzartzen dituzkiozu inputak eta ateratzen dira outputak. Eta daude ja programazioko lenguaje diferenteetan kaja beltzoiek kasu batzuetan sortuta, eta beste batzuetan zuk, ian aditu alimazia, aldituzu entrenatu parametro ezberdinekin, ikusi zerke ematen duen emaitza onena, eta zerk ez, eta hauek lortzen dituzte emaitzarik onenak, edo baina askotan ez da jakiten iak kaja beltz horretan zer egiten duen. Adibidez, hau adierazten dutenean gehienetan izaten da irudiekin. Irudiekin iek ikusi ditazkete gauzak zuk zure begiarekin ikusteko gai zarenak. Berak egite dituzte lotura batzuk eta adibidez, katuak. Zuk egin dezakazu ia bat katuak identifikatuko dituena. Zuk entrenatzen duzu modeloa katuen milioi bat argazkirekin. Katuak, posizio guztietan, kolore guztietako katuak eta itxura guztietako katuak. Eta ondoren, zuk hartzen diozu argazki berri bat, eta esateko gai da, hor katu bat dagoen, edo ez. Eta nola egiten duen hau iak, askotan hori kaja beltz bat da. Eta ezin da, jakin, zuk izango zuke, belarriak identifikatzen ditu. Agian ez ditu belarriak identifikatzen, porque postura guztietan katuei belarriak ez zaizkia ikusten. Orduan, gai da egiteko gauzak, behar bada, zuk, noski gizaki bate badaki katua dagoen hor bai eda ez. Baina berak egiten du beste modu batera segurenik, zuk ezin dezakezuna ulertu, ezin dezakezuna ikusi. Berak azkenean pixelak analizatzen ditu. Eta bilatuko du horrelako konkordantzia bat. Hori da, konkordantzia bat pixelen artean, hau katua da, esateko. Eta hori da gutxi gora bera. Kuriosoa da, nola horrelako gauzetan adituak diren askok esaten duten badakigu egiten duela, baina ez dakigu zer gertatzen den hor. Bai, eta gaur egun hor da dira analisiak eta bar egiten, eta hori nola entrenatu sare hori, nola diren loturak ikusten, hau aldatzen badugu, hau egiten du, eta hau aldatzen badugu, eta horrelako gauzak. Mordoska bota ditugu, bota diguzu amaitzeko azken bat. Azken bat. Esaterako superheroaleak. Superheroaleak ere
modan egon dira, orain dela 6 urte derla ematen zuen, ez dakit, tren levitazional bati buruz asko hitz egin zen. Zer da? Tren levitazional bat? Bueno, ez dakit horrela esaten, levitatzen duen tren bat, behar bada. Supererroak azkenean dira resistentzia elektrikoa 0 duten materialak, eta honek ekartzen du eremu magnetikoa dela kanporatu. Eta orduan, adibidez, levitazioa bezalako fenomenoak gerta daitezke. Zuk material horren gainean levitatzen duen pieza bat, edo zerbait izan dezakezu. Kontakturik izan gabe airean balego bezala. Hori da, eta trenetan zen, railak ziren material superheroaleskoak, eta orduan trena joaten zen, kontakturik gabe, levitatzen rail horien gainean. Imaginatzen dut oso merkea, izango zela rail horiek egitea, ez? Segurenik ez. Eta material hauekin dagoen arazoa da, material superheroaldeak baldintza konkretu batzuetan bakarrik direla superheroaleak. Ia material guztiako material asko behintzat superheroaleak izan daitezke baldintza konkretu batzuetan. Noski, zer gertatzen da, baldintza hauek direla askotan temperatura oso baxuak eta edo, batzuetan biak edo, presio oso altuetan. Beraz, erronka gaur egun da material superheroale bat lortzea giro temperaturan eta presio ez oso altuetan. Eta hori da erronka. Eta oraindik bazirudien hori aplikazio ugari izango zituela eta honek bere garrantzia izango zuela, baina oraingoz Euskal Herrian ez dago trenik levitatzen duen. Ez eman ideiarik, lehenengo HT amaitu behar dute. Hori ere... 2026-erako edo horrela. Horren ondoren behar bada, tren bai. levitazionalak etorriko dira. Eta, bueno, honek ere bere nintxoa aurki dezake edo izan dezake, baina oraindik bidean gaude, eta ez dakigu iritsiko den ere. Honekin, gure trena helmugara iritsi da. Ez da levitazionala, baina aurrera doan tren bat, oraingoz. Eta azkenengo galdera gisa galdetu nahiko nizuke, ea ausartzen zaren botatzera gaur egun gorantza doan edo laizter moda bat izan daitekeen zientzia edo teknologia zein izan daiteken? Bueno, azken aldian asko entzuten da, iarekin batera esango nuke, igual pixka lehenago hasi zen, eta orainiak guztia eklipsatu du. Ordenagailu kuantikoen kontua, ordenagailu kuantikoak esaten da izango dutela konputazio gaitasun oso handia, gaur egungo sistemekin konparatuta ia imaginazioa izango da saldo kuantitatibo oso handi bat, zen gaur egun gauza batzutarako ordenagailuak gelditzen dira motxak edo konputazio denbora oso handiak behar izaten dituzte, eta hau baldin eta lortzen baldin bada, eta bueno, gobernu asko, diru asko sartzen ari dira gai honetan, esaten da izango dela nahiko garrantzizkoa. Ni ez naiz. Ezin dezaket oraingoz etorkizuna irakurri, eta ikusiko dugu. Baina ordoa, zure apustua. Ordoa, nire apustua. Mila esker, Eider, hemen egoteagatik. Zuri. Eta bueno, beste egunen batean, beste gairen bat suertatzen bazaigu, berriz ere hemen edukitzeko aukera dukagun. Agian gai konkretuago eta hau generala izan da apur bat, baina bai, segurenik hitz egin dezakegu beste zerbait ez. Eskerrik asko, eta zuri entzule agur. Altxatuko gara, etikaz mitzak gaitezen gaur eta hemen. Altxatuko gara, etikaz mitzak gaitezen gaur eta hemen. Altxatuko gara, etikaz mitzak gaitezen gaur eta hemen. Okerkale irratia.